ideia bat etortzen da eta nik konparatzen dut pospolo bat piztiaren moduen, ez? Gero pospolo horrekin, zuk egin zenke itxi itzaltzen, edo sutxki bat isotu, edo zute bat provokatu. Ez dakizu. Horrek eskatzotzu gero, hausnarketa bat, eta lanien hasi. Sorkuntza da, honetako da, bidai bat, mundu berriak ezagutzeko ate bat. Eta disiplinak emondoztana da akatzari balioa emonda, hau da, esperimentazioaren bitartez mundu berriak sortzen, ez gelditu, eta ikusi noraino zoia zen, erronka bada. Sorkuntza ez da bakarrik hemen, hau estenatoki bada. Sorkuntza etxien dau, kalien dau, momentu konkretu baten dau, sortzaileak beti dauko behar hori edo goze horri. Eta hortxe kokatzen dut nik sorkuntzaren mundua. Hemen sortzen diezen testurak eta lehenengo eta baina esan hau abstraktotik datorrela. Eta abstraktua da azkenien zuk barruen daukozun, kajoien daukozuzen pentsamentuak eta esperientziak. Eta hor kontra esan asko dauz. Disiplinarekin eta denbora hemen emonda, hemen akatz asko dau. Hau da, nik lantzen aztenaz, ideia batekin, eta akatz horrek eruaten hau estenatoki batera. Igual lehun dagoen espero, normalien ez dut espero, akatz hori da. Itxi biharrien, egin dudana da, akatz horren gainien, leiho bat zabaltzen duzun moduen, jarraitu. Akatzak emototzu, esperimentatzeko, forma berriak ikertzeko, pentsatzeko, asarratzeko, maitatzeko, niretako fundamentala da nire obran akatzaren kontzeptua eta lantzia, azkenien hori esperimentazioa da, eta azkenien bidai bat da. Azten za hasieran ideia batekin, baina ez dakizu nora helduko zaien. Badakizu bidean ze elemento edo ze nundik zatozen, baina nuro jungo zaien ez dago inundik inora argi. Eta horrek magia badauko, horrek askatasuna motozta sortzeko, erabatekoa. Improvisazioa oso netako divertigarria da. Divertigarria da, ze ekentzotzu pixuak entzotzu,
eta badakizun nondik datorren, baina ez dakizun nora zoazen. Eta barruko horien aipatu dalen barruko sentimentu ikuspegi edo kultura bai, ez? Dakozun kultura eta dakozun ikonoak edo dakozun bibentziak hor aplikatzen dozuz. Improvisazioa bai, asko, eta preparatzia ere bai. Askotan zu gertatzen dituzu gauzak, eta da lehen azaldu da den akatsa, ez? Espero duzu modu batera urtetia, baina ez da urteten, orduen improvisazioa egiten duzu, eta horren gainen beste improvisazio bat, eta orduen dana alimentau edo dana elikatu egiten da, ez? Eta hor lan egiteko modu bat urteten dago. Eta gainera, abstraktuarekin horrek askatasun gehiago hartzen da.